Oso proiektu importante bat burutuko dugu, dokumental saio bat. Hamarkadaz hamarkada tratatuko dut bai terrorismoa, indarkeria eta giza eskubideen urraketan eta memoria kritiko bat egingo du batez ere. Baditugu aurrean beste bi fetxa importanteak direnak, azaroak 10 eta abenduak 10. Azaroak 10ean memoriaren eguna da eta abenduak 10 da giza eskubidearen eguna. Bi egun horiek ospatuko ditugu eta gure medioetan programa bereziak emango ditugu. Eta azaroak 10ean konkretuki emango dugu dokumental bat, Reconciliación izenarekin, Juan Mari Uriartek idatzitako liburu batean oinarrituta. Eta dokumental honetan ikusiko dugu biktimak direla protagonistak eta biktima hauek nolako oztopoak eta arazo larriak izan dituzten terrorismoa edo biolentziak eragindako trauma guzti horiek gainditu ahal izateko. Eusko Jaurlaritzaren ustez, gure gizartean adostasun sozialak eta politikoak eragiten dituzten xede etikoek eta demokratikoek komunikabide publikoen erreferentzia puntua izan behar dute